baina aurpegira, eta gure egiak maiz gezurrak dira. Hobe gezurrak egizango balira, gaur ez gera guari satanaz ari da. Ia sotanaz baino hobea da hori, baino bota dituzu gauza bat edo bi. Hemen denok igera inorrez berori, bai baina ez bajatu kargurik inori. Batzueri gustatzen zaie berorika, ba gubio gabiltza erdi erorika. Saio batek bai baitu hainbat teorita, orain egin irriparta gero errita. Ari geran artian erritan ezasi, behin bukatu ezkero guztienak nasi. Horixe nahi genuen hemen adierazi, txintxo izaten behintzat ez gendun ikasi. Bueno, eta orain zer beste kafe bana, nik lendikan bat badet ederra erana. Bigarren bat zorretan atzetik daukana, eta gero lo hartzen izango deklana. Klaro, prestatzen ari da txapelketa. Lori gabe jokatzen den horretarako, nik lourerik ez dit puxka baterako. Betikoa txapeldun ez da aterako. Ondo egingo degu kafetik kafera, orain ematen zunez beha zein dalgera. Arrapatu didazu itzen arabera, prestatuko algera